Gaur egun, Donibane loitzuneko denda horrek arrunta dirudi. Herriko paisaian ongi txertatua da. Baina fatxadaren atzean historia gogor bat bada. Alemandar okupazioak, indarkeriak eta familia baten derrigorrezko erbesteak markatua. Holdingland denda Meyer familiarena zen. Meyer familia, Emil Meyer, Rachel Blum eta jenbi aurrek, Jakes eta Claudek osatzen zuten. Donibandar familia burges bat zen. Dendaren jabea izateaz gain, Turrazkarrikako apartamendu batean bizi zen. Donibane loitzuneko bizi politikoan oso implikatua zen. Rachelen aita hautetsi egon zen eta Emilek Donibaneko sekzio sozialista sortu zuen. Helen Legarto 100 urteko Donibandarra kolegiora gomitatu dugu. Bere lekukotasuna emateaz gain, Meyer familiaz ongi oroi da. Netzat jende honatzien. Etortzen zien legumeen bila etxeat, eta eieke, Suarez, Meyer eta gainatekoak, ez joten kantante handia, baina pixkat denetaik, ematen zuten, sopa salda egiteko gisa, eta beti goizten naiz, egurriak etortzen zelaik, bagiduen tretsua, bombonak. Ekartzen zuten paketa bat, eta biskotxak, eta guentzatu zera hundia zen gero. Ez egin duen kampainan eta laborantxan, etxean, eta biskotxik eta bombonik eta fitxik. Bigarren mundu gerran zehar, juduak gizartetik baztertuak izaten hasi ziren. Izar horia ezartzen zuten karrikan ezagutu ahal izateko, eta horrez gain haien nortasun agiretan juduak zirela idatzia izan behar zen. Estatutu berezia inposatu zitzaielarik diskriminazioak pairatzen hasi ziren, baita laster exterminazio esparruetara deportazioa ere. 1951 Meyer familiari ontasun guztiak desjabetu zitzaizkion, Donibaneko beste jende batzuek erosirik. Eskapatzea erabaki zuen. Claude eta Jacques semeak erresistentzian sartzea lortu zuten. Haien gurasoek, aldiz, Montoban aldera ies egin zuten paper faltsuekin, Germain Balini bordaleko lagun erresistente baten laguntzaz. Han egon ziren gerra osoan gordeturik. Doietarik ez ziren deportatuak izan. Ies egiteari esker zuten soatik bizirautea lortu. Nik horiek ez autotut, ez ja erbatea bainetu, ez indakeur juotzelare. Ez gordetzen zuten. Ezin dakeur judu batzelare. Eta guentzat horatzien, batzen egituzten, esia, legumak, denak. Eno pentsatzen judu batzela. Alomanak asizielaik, paperentzak galdetzen, orduan, entzen, jakendu ginduen, horako meia, odanglanda, judua da. 1954an, Donibanera itzultzean, familiak ez zuen gehiago ontasunik. Etxe eta denak bereskuratzeko desmartxak egin zituen, baina alferrik. Biktima gisa ezagutua izanik ere, deus ez zuen lortu, diru pixka bat baizik. Kasu horretan, justiziak ez zuen eragin baikorrik ukan. Meyer seme bat joan behar izan zen, izen faltsu batekin Donibaneko notarioaren bulegora, etxean ebasi zuten margo baten bereskuratzeko adibidez. Judu hainitz bezala, Meyer familiak luzaz ez zituen gerrako gertakariak aipatu nahi izan. Emil 1945an hiltzen eta Rachelek ez zuen lekukotasunik eman. Ezen aipatzen bate, noat gakizian? Ez, baito, ez dautu du, eta goen etxe onduan, iaz apartamenduaz etxe bat zuen agaik. Eta ere batzuten Albanian, eta handik espakatu zen, nola ez dakigu. Beti etoko zen, eta niri nazuzagan nuna izen, ez zein dutan fini. Ez zuen kondatu nahi? Ez, baut sobera ikusia, eta zera jailaute, eta ni espakatu naiz. Eta Alomanian zen, eta alduan bezala, treia batian sartu eta etorri zen. Eta dunianen, ikusi nau, ikusi nola eskole maila zen, eta
Ze horretan gero, eskola maila. Eta ez niri fitxi galde. Eskola emain dut, eta fini, bertzek ez galde niri. Ado ikusi aski, eta ne. 2003 arte goitatu behar izan zen Germain Balini familiaren laguntzailea nazioarteko zuzena izendatua izateko, eta 2004 arte Claude Meyeren oroitzapenak liburuska batean argitaratzeko. Meyer familiaren historia landuz gu ere bere memoriaren lekuko bihurtu gara. Bizirik irauntzutenen ahotsa entzunaraziz, gertatutakoaren epaitzean eta memoria bizirik mantentzean parte hartu nahi dugu. Donibane loitzunen ere neork ez ezarazi.